Oiana Llorente dugu gurekin, Parean elkartetik, eta historien mapa proiektua aurkeztuko digu. Konta iguzu, Oiana, nola sortu zen proiektua martxan jartzeko ideia? Bueno, proiektua bera espalditik dator. Bere garaian, igual ja, orain dela 10 bat urte edo horrela, Mertxe Trantxerekin batera, egon ginen begiratzen, Irunen ez zuela apenas emakume izena zuten kalerik. Eta orduan hor ja sartu ginen artxiboan berekin, hasi ginen hor arakatzen, eta horratera ziren izen batzuk. Eta, proposamen bat egin genion udaleko alderdi guztiei, hiria handitzen zen bitartean, edo kaleak aldatu behar ziren bitartean, izen horiei jartzeko gure hirian. Eta, lortu ingenun, ze garai horretan uste 2 besterik ez dela, eta gaur egun 10-11 inguru badaude. Oraindik lan asko dago egiteko, baina, aurrera pauso txiki bat eman da. Eta hori, hor bukatu zen, baina gerora ikusi genuen, adibidez, Dolores Arisek badaukala bere pasealekoa, badauka bere plaka, baina inor gutxi zekiela nor zan emakume hori, edo zer egin duen, edo... Eta orduan hor sortu zen dokumental bat egitaren ideia. Hori orain dela 2 urte egin genuen, eta bereziki ikastetxeekin lantzeko modu bat. Hor jaso genituen zenbait emakumeren informazioa, eta dokumental batean bihurtu genuen, eta lan hori egin genuen ikastetxetan. Eta 2 urte beranduago, ja informazio hori genuela esan genuen, zergatikan ez dugu hirian zehar kokatzen eta paseo virtual bat, edo ez horren virtuala bihurtzen. Eta orduan, batetik ditugu bi paseo. Bat izango litzateke zenbait emakume izena bizenekin agertzen dena, deitzen diguna Irungo emakumeak plazara, eta beste izango zen Irungo emakumeek betetzen zituzten edo egiten zituzten lanbideak edo lanak biltzen dituena. Lehenengo horretan dokumentaleko informazioa dago, dokumentalan sartu genuen dokumental formatuan, orain dago audio eta idatziz eta argazkiekin eta bigarrenean, beste buelta bat eman genio Mertxe Trantxeren bidez, eta errekonozitu dugu emakumeek egin duten ekarpena. Ez horren beste izena bizenekin, baizik eta Irungo emakume gehienak, gure amona gehienak egiten zituzten lanak bildu ditugu bertan. Pixkat helburu berdinarekin, emakumeen historia jakinarazteko, ez galtzeko, ezagutzeko, eta azkenean historia betik gizonek idatzi dute, gizonen ikuspegitik, historiara bakarrikan gizon garrantzitsuak pasatzen dira, eta uste dugu emakumeek ekarpen handia egin dutela eta egiten degula gaur egun, ez dela horren rekonozituta edo aitortuta, eta omenaldi txiki bat izan nahi du paseo honek. Martxoaren 8 inguruan, Irungo udalak antolatutako ekitaldietako baten barnean, martxoaren 20an ibilbidea antolatu zenuten, ez dakit nolako arrakasta izan zuen? Handia, eta apenas pandemia egoera honetan, foroa mugatu behar izan genuen, distantziak mantentzeko egiteko horretan, geldialdiak ere etziran izan pasoen bertan jasotzen direnak, lehenetxi genitun plaza zabalak, jendea zabaldu eta egin alezateko, baina oso politia, zerraina kristono galdi auki genuen, eta Mertxerekin orgun junginen megafonian 2 orduz, Irunei buelta ematen, eta orain dela mende bateko Irunera bueltatzen. Eta hortaz gain, berez, banaka edo bakoitzak bere kontuz egiteko pentsatuta dauden paseak dira, ez da? Berez, proiektu hau bukatu genuen iaz ez, orain dela 2 urteko abenduan. Eta pandemia egoerak arrabatu zigun gehiegi zabaldu gabe, eta esan genuen, guk hau egin dugu, hemen sarean dago, baina inor gutxi daki dagoela, eta ez da erabiltzen. Orduan, aurtengo erronka markatu genuen, pixkat, jendeak ezagutzea, ikustea eta erabiltzea. Orduan, ikasturte hasi zenetik, ikastetxe guztien gana iritsi gara mapekin, jakiteko bitarteko hori dagoela, nahi baldin badute erabili, badakigu martxoaren 8aren bueltan ikastetxe batzutan landu indutela, 5. eta 6. mailakoak iria ikasterakoan, baliabide pedagogiko hori erabili dutela. Eta ere, adineko zentroetako dinamizatzaileei ere eskaini diegu, memoriariketetan eta horrela, gai hauen inguruan lantzeko. Azkenean, segurenik beraiek, bertan dauden emakumeek ezagutu dituzte lanbide hauek, edo ez badituzte ezagutu, seguro beraien amak edo beraien amonak egiten zuten, eta, iruditzen zaigu bitarteko hau hor dagola eta erabiltzeko dagola. Eta gizarteratzeko beste modu bat bezala plantea genuen paseo, kalera ateratzeko paseo hori. Eta, lehen osaten genuen, ez genion bombo gehiagi eman nahi ere, 20ko paseoari zen hola mugatua zen eta gehiago zen, ezagutarazteko eta gero norbera egiteko paseo hori. Gaur egun modu virtualean dago bakarrik, ze, guk egin dezakeguna hor dago, txintxilikatu dugu, geltoki bakoitza dauka bai euskeraz eta bai gazteleraz testu bat, testu hori PDF formatuan dago deskargatu alizateko eta biez ikastetxetan lantzeko edo nahi delakoa.
argazki historiko bat ere, pixka kontestualizatzeko, eta fototekatik ateratako argazki bat, eta audio bidez dago jasota bai euskeraz eta bai erderaz. Eta hori virtualki, baina gu nahiko genukena zen, eta mendikan eskaria Irungo Udalari, pase hori lurreratu nahi degula, eta plaken bidez edo iritsi alizatea, tokian toki jarrita plakatxo bat, bertatik iristea, adibidez, Oiaso museoan bertan, han zan nesken eskola garai batean, eta hor dago geltoki bat eta kontatzen du zer nolako maestrak genitun Irunen, eta holako bitxikeriak. Benetan interesgarria, eta hori elkarrizketaren hasieran azaldu duzun bezala, bi paseo daude, batetik Irungo emakumeen iragana errepasatzen duena, zer nolako emakumeak aurkituko ditugu bertan? Izena bizenekin aurkitzen ditugunak dira Dolore Saliz, Mentxugal, Leire Landa, eta, gero, pospologiak, nahiz da izena bizenen bat badago historia, baina horiek kolektibo potente bat izan zen, eta mandatu gileak, eta gero Bizenta Olazabal ere. Horiek dira izena bizenekin edo horrela estan. Eta gero lanbideekin, lanbideak 14 lanbide aurki daitezke. Pospologiletatik hasi eta mandatu giletara, lehen aipatu dituguna, mandatu gileak zian gaina oso figura oso neska pobre egiten zuten lana zan, eta askotan juten zian rekadistak zian, baina Irundikan Donostiraino juten zian oinez, garai hortan, eta pentsatu behar dugu, garai horretan Irunen bakarrekan zuela 13 farola. Así que pentsa, zer nolako ibilbide egin barzuten hemendikan Donostiraino, neguan, goizean goizetik atera, ilunpetan zeharkatu gaintxurizketa guztia eta Donostiraino, erosketa batzuk egin eta bueltatu, burgesen etxeetan mandatuiek ekartzeko. Liatzen naizela bakoitzarekin, ere inudeak daude, inude asko zeudelako Irunen, merkatariak, baserritarrak, txalupariak, garai batean, eta uste 1900 arte, ez zegoen zubirik Hendaiarekin lotzeko, eta orduan txalupa bidez funtzionatzen zen, eta txalupari horietako asko emakumeak ziren, urketariak, garbitzaileak edo labanderak, sexu langileak ere jasotze ditugu, irakasleak eta jostunak, ze Irunen josgintzak garrantzia asko eduki zuen, bere kokapen geografikoagatik, ze Parisetik edo Baionatik ekartzen zituzten oihalak, eta garai horretan Donostira etortzen zen uda pasatzea, Estatu Espainoleko jende ospetsu eta famatuena, eta orduan horiek Irunea etortzen zian, eta hemengo jostunek egiten zizkieten beraien jantziak, eta inkluso jasotzen dugunan arabera modako lehenengo aldizkaria Irunen sortu zen. Benetan kuriosoa. Eta zentzu horretan proiektua zabaldu eta jendartera zabaldu duzuenean, ez dakit hori nabaritu duzuen, benetan jendeak Irungo iraganaren zati hau benetan ez zuela hainbeste ezagutzen edo ez zuela honen inguruko berririk. Beste unan paseoan junginenean, paseoan jartzen genituen gure audioak, baina gero, mertxe genuen ondoan, eta mertxe oso ona da, eta kontatzen, historia bat kontatzen duen bakoitzan, kontatzen du motu desberdin batean, orduan bertan bazeuden anekdotak, gure proiektuan ez daudenak, baina, jende oso pozik egon zan, gogoratuz, ikusiz, kontatzen zuen nola zan, Urdanibia plaza momentu batean, non etortzen zirenean esnea ekartzea baserritarrak, non uzten zituzten, astoak eta detaile pilo bat jaso zituen eta oso politak. Eta zentzu horretan ezakit etorkizunari begira proiektua zabaltzeko edo bestelako ibilbiderik sortzeko asmorik duzuen honako hauek izandako arrakasta ikusita. Badaukagu, nahiko genuke paseo bera Hondarribira eraman, bertako historialari batekin ere gabiltza lanean, pixkat buelta ematen eta izena bizenak eta horrela berreskuratzen eta, bagabiltza, oraindikan ez da segurua, baina, hortan bagabiltza. Eta iruditzen zaigu izan dela, harrera ona izan du, guk ez gea espertak, ez gara dituak internet kontutan, baina ikasi dugu nola iten dian horrelako mapak, eta iruditzen zaigu modu polit eta pedagogikoa historia zabaltzeko eta hori gure historia lau izetara zabaltzeko. Ondo, eta elkarrizketarekin amaitzeko, ez dakit momentu honetan parean elkartean ze bestelako proiektu eta murgildurik zaudeten edo zerbait aurreratu dezakezun, zertan ari zarete lanean?
Saltxa pilo batetan gabiltza egia esan. Adibidez, ikastetxekin ere, iaz, Guzkiza eskolako liburutegia aztertu genuen genero ikuspegitik. Bertan sartu ginen eta bertan dauden 4.000 liburuetatik 400 hartu eta adirazle batzuen arabera ondorio batzuk atea genitu. Zer nolako protagonismoak eskaintzen dizkiegu haur eta gazteei, idazleak, neskak edo mutilak diren, zer nolako testu ingurutan agertzen diren neskak, zer nolako lanbidetan, hor ondorio interesgarri batzuk atea genitun, eskaini genien hori, formakuntza hori Guzkizako irakasle guztiari, eta orain ahikea, poliki-poliki Irungo beste ikastetxe guztietako irakaslei formazio hori eskaintzen, pixkat sentsibilizazio hori eskaintzen, eta hitz egiten dugunean generaz askotan hitz egiten da, beta horreko morea jantzi behar direla, liburuak hautatzerako orduan ere, eta askotan ez dakigu, irakasleek lan pilo badakate eta badena eskatzen diegu hezitzailei, baina guk gure laguntza, pixkat hori betaurreko more horiek jartzeko lanean, ekarpena egin nahi diogu formakuntza horrekin, gabiltza ere zaintzaren inguruan lanean, apirilean jardunaldi batzuk antolatuko ditugu zaintzaren inguruan, zaintzaren arkitekturen inguruan, eta baita zaintzen duten komunitateen inguruan. Ikertzen ari gea pandemiak eragindako konfinamenduan zaintza sare ezberdinak sortu ziren Gipuzkoan, batzuk bestei laguntzeko, eta pixkat fenomen hori ikertu dugu eta ikusi dugu zer nolako proiektu publiko komunitarioak sortu daitezken zaintzaren inguruan. Pandemiak jarri du erdigunean zaintzaren beharra, askotan, mugimendu feministatik askotan eta askotan aldarrikatu dena, baina orain arte isilian egon dena, eta orain ere ez zaio behar bezala aitortu, baina bai dago eztabaida hori, eta pixkat horren inguruan ekarpena egin nahian, eta beste amaika saltxetan, bestela luzatuko naiz. Elkartaren pausoa gertutik jarraituko ditugu, Oiana, mila esker zuri. Zuri, mila esker zuei.